Jende gehienak beranduegi ikasten ditu 7 ikasgai hauek. 1. Ez izan beldurrik bakarrik egoteari. Bakardadeak ez du hiltzen, lagun faltsuak bai. 2. Ez zaitez gehiegi lotu besteekin, egunen batean agian ez zara bereien planetan egonen. 3. Printzipio honei leial izaten jarraitu, besteetaz karma arduratuko da. 4. Pentsatzen dezuna, deseatzen dezuna eta bibratzen dezuna erakartzen dezu. 5. Utzi bestei dena kontatzeaz, gehienei ez zaie inporta, ongi aukeratu. 6. Ikasi, lan egin eta zugan enfokatu. Ez ezer erregutu inori. 7. Bikaina izan aurretik edo zertan, ona izan beharra duzu. Ona izan aurretik, txarra izan beharra duzu. Eta txarra izan aurretik, zeozer egiten saiatzen hasi beharra duzu.